Hementxe gaude, guain dela 20 urte bezala. 85ean Ekotxean izan ginean, 86ean Rosarion, 88an Mar del Platan, eta duela 2 urte berriz Ekotxea joteko aukera izan genuen, baina arrazoak ziren medio ez ginean jun. Eta hementxe emozionatuta, goizeko bertzetan atea geha Oriotik, gauzak eta fakturatu ditugu, eta bihar Buenos Airesera iritsi eta Villa Marian saio eder bat egiteko irrikitan. Gaua, zabala eta laua, argizpi bat da, gogo ez du. Iritsi da eguna. Hemen gaude 2013ko azaroaren 6an, Bilboko aeroportuan, Buenos Aires aldera goaz. Badira 15 urte azkeneko aldiz Argentinan egon ginela eta benetan sekulako gogoa daukagu. Eta sinistu gogoa daukagula, ez dakiz zer utzi dugun atzean, posible ahal izateko bidai hau. Ikusten duzue abioia eta berehala enbarkatzera goaz. Ea ze atatzen den, kontatuko dizuegu hemendik ratatxo batera. Guztietan gaindi, doa oiu baten. Entzun gabekoa, behatzenean. Uste baino momentuz, uste baino lasaio eta errazo. Ematen du, hasiera batean 7 ordu edozein tokian itxiten egon behar da, ez dara bat erosoa, baina... Gauz Frankfurten, bigarren partea, zelango aurretan dakun. Eta, ikusten dugu jentea ya bastante kantzaute. Hasierren tiketi zajo da orain, Frankfurteko aeroportuan. Ikusiko duzu orain, urrengo bideoa, hasierren tiketi zajotzen izango da. Ondo. Berona? Lokuluska txiki batzuk ondo eskin dugu, ondo. De Buenos Aires llegamos ya a destino.